Bueno, gai zerrendarekin jarraituko dugu, kasu honetan jakin dezazuela eta logikoa denez, bigarren eta hirugarren puntua aldi berean egingo dira, gai berdinak dira eta. Beraz, bigarren puntua eta hirugarrena, bigarren EITBko zuzendari nagusiaren agerraldia, Unai Urruzuno Urresti Bildu taldeko legebiltzarkideak egindako eskaerari jarraituz batzordeak eskatuta, Euskadi Irratiko, Radio Euskadiko, Radio Vitoriako eta ETBko lantaldeetan aurreikusitako murrizketak azalditzan. Eta hirugarren puntua, EITBko zuzendari nagusiaren agerraldia, Mikel Unzalu Hermosa Euskal Sozialistak taldeko legebiltzarkideak egindako eskaerari jarraituz, batzordeak eskatuta, EITBko langile publikoen zerrendarekiko dituen asmoen berri eman dezan. Bi agerraldi honi aurre egiteko, gurekin baditugu Maite Iturbe, EITBko zuzendaria, Andoni Aranburu, estrategia eta komunikazio zuzendaria, ongi etorriak EITBko batzordeari, eta lehenengo agerraldi eskaera eskatu duteni emango dietitza, beraien zergatia azaltzeko. Lehenengo eta behin, Urruzuno jaunak, zu daukazu hitza. Bai, eskerrik asko, presidenta Andrea. Batez ere, EITBko zuzendari nagusia den Maite Iturberen agerraldia eskatu dugu, nolabait azken egunotan, hainbat edabideetan, EITBko plantillen inguruko hainbat datu eta hainbat egoera azalerazten ari delako. Uste dugu, gaurko egunean bertan ikusi izan dugunez izugarrizko ezinegona sortu dutela hartu omen diren erabaki batzuk, eta hoien arira uste dugu ezinbestekoa dela parlamentuari sor zaizkion erabaki batzuen berri ematea eta datu batzuen berri ematea. Ikusi da ere hainbat adierazpenetan, hainbat komunikabideetan datuak ere datuen nolabaiteko dantza bat badagoela, alde batetik gauza batzuk esaten dira, beste alde batzuetatik beste batzuk. Ekainaren 6ko ohiko plenoan adibidez, Radio Vitoriari dago segokion puntuan, Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik datu batzuk ematen dira, hurrengo egunetan langileen batzordeek erabat gezurtatu egiten dituzte datu horiek. Orduan guk bizka bat nahi dugu gaur egun nagusitzen edo gailentzen ari den egoeraren argazki alik eta zehatzena egin. Orduan, alde batetik, eskatu nahi genioke zuzendari Andreari ETBko atal guztietan ikusten diren edo aurre ikusten diren kaleratzen datuak zeintzuk diren, eta batez ere horien atzean dagoen zergatia edo erabakiok zertan oinarritzen edo argudiatzen diren azaltzea. Ea, benetan azterketarik egon ote den plantillaren murrizketetara jo aurretik, inolako azterketarik beste alor batzuetatik, beste atal batzuetatik kaleratze horiek, erabaki horiek eragotzi dezaketen neurririk, irteerarik aurkitu edo planteatu ote den. Gustatuko litzaiguke jakite ere posible bada, aurrekontuaz hitz egiten denean, ea zertaz ari garen, izan ere denok dakigu, ez administrazio kontseiluan eta gerora ez da legebiltzarrean ere, aurrekontuak aurrera ez direla atera. Orduan ze diru kopururekin edo ze aurrekontu espektatibarekin jokatzen duen zuzendaritzak, eta uste dugu garrantzitsua dela behingoz azaltzea ere, ze ematen du dosi homeopatikoetatik bezala
gutxika enteratzen joaten garela komunikabideen bitartez leku batean dauden kaleratzeak, urrengo batean beste leku batean, urrengo batean beste leku batean. Orduan, behingoz esatea, gaur egun ikusten direnak horiek badira bakarrik, ala oraindik iragarri ez diren kaleratze gehiago egongo den ere. Uste dugu, aztertu behar dela oso ondo EITB-en eta atal bakoitzean dauden konfiantza postu zuzendari edo gestore karguen kopurua eta horiek betetzen dituzten funtzioak eta horietaz egiten den balorazioa zein den ere. Irizpide ekonomikoetatik harago ze irizpide jarraitu den erabakiok hartzeko programazioan programazioan izango dituzten ondorioak ia jada aurre ikusten diren edo zeintzuk izan daitezkeela ikusten den eta erabakiok hartzerako orduan langileekin ia inolako negoziazio elkarrizketa prozesurik eraman den eta tokian toki ea langileek beraiek inolako irteera proposamenik edo konponbiderako proposamenik aurkeztu duten eta akordiorako eskaintzarik egin duten. Eskerrik asko, Urruzuno jauna, ondoren unzalu